Euskal Matxinada, genealogia eta egungo eztabaidak deitzen da liburu hau, zergatik, agian irakurleak egingo duen lehenengo galdera da, zergatik izenburu hau, ez? Euskal Matxinada deitzen diot, 50. hamarkada bukaeran sortzen den, mugimendu bat baino, Euskal Herrian sortzen den uholde bat, politikoa, kulturala eta bar, azken finean egiten duena dela eskaintzea herri bati egitasmo askatzaile integral bat, aurrekoa edo aurreko ereduarekin nolabait puskatuz, eta liburuan azpimarratzen dudan bezala, hamarkada luzez iraungo duena, eta gaur egun berrikuspen baten beharren aurkituko dena. Liburua ez da historia liburu bat, oso bilduma honetako liburuak oso laburrak dira, sintetikoak dira. Ez da historia liburu bat, baina badu ari historiko bat. Nik uste Euskal Matxinadak baduela ari historiko bat, badituela balio batzuk, badituela formulazio batzuk, bere garaian, bere garaiko testu inguruari erantzunez modu jakin batean egin ziranak, horrek desarrollatzen eta garatzen jun ziran, eta egia da, 21. mendean sartuta, hasierako hipotesi eta printzipio horiek nolabait moldatu egon beharra izan zela, eta liburuak azaltzen duna da hasierako hipotesi eta ideia horiek, nola garatzen diren, nola mundu aldatzen den bitartean, eta nola 21. mendean sartuta, Euskal Matxinada horrek ikusten duen nolabait hasierako intuizio eta hipotesi eta balio horiek gaurko garaietara egokitzea, batez ere mantentzeko bere taupada askatzaile edo iraultzailea, ez?